Ni Floren Txorrukanaz. Mailabin jaixo nintzen, eta hoi Markinen bizinaz. Artzaintzan egin dute neure denpore geixena, eta hoi jubiloitena. Haupa, ni bidane Baskaranaz, Markina xemeindarra, eta gure familixan hirugarren belaunaldixe da artzaintza munduen jarraitzen da bena. Aitxitxe eta amuma hasi ziren, gero aitxik jarraitzuan eurekin batera, eta oin nebi eta bisok jarraitzen dugu hemen. Gutxi gora bera, Euskal Ikasketak Unibertsitatean bukatuta gero, 2015 urtien edo erabaki gendun etxien geratzia, eta ordundik baserritxik eta artzaintza eta gaztagintzatik bizi gara. Artzain munduen, artzaintza beti guztu bata, hasi umetatik eta geixa. Gero artzain munduen hasiko nintzen, oindala 50 bat urte. Dedikeu nintzen total artzaintza. Oin bat, 50 bat urte, oin 50 bat. Bueno, zaletasuna, nik umetatik etxin ezautu nikun ardixe. Nere aike artzain ezan, ari asko gustatzeakon, eta nik uste dut handik etorri egitu jatala. Txiki-txikitxetik bitzi izen dut hau, gustau itxe jata, eta, bueno, aldan neurri zen gustauko baten eusti eta segitzi hemen. Bueno, beixetatik pasatu nengun da etxatan gustatzen. Beixe, bueno, nik behi hartien baserri zen biherrazko inaban, baina ez, niri beti gustau bata ardixe. Hoxe, ardixe. Beti maite izen dut, eta ardixe asko gustatzen. Gure etxin beti ardixek egon izen dien, nik hau honek ezautu izaitxuaz beti, beixek badaukeuz baina okelakuek, eta orduan, genetika inde daukegu, eta azkenen eurekin bizi izen gat. Lanbidea deskribitzeko hitze bali, lan gogorra dela, gustatzen ez bada, da gustatzen bada, nahiko eramangarri. Lanbide honetan atraktibuk ez dinek, esango neuke gaur egungo jendarte honetako bizimodureko ez dela lanik erakargarrixena, batetik oso lanbide lotu edalako, eta orokorrin ni neure kasuen adibidez inguru gertukuena deukazen lagundanak eta sektore honetatik inorrez da bizi. Orduan, gatxada batetik inguru horrekin hau konpartitzie, bizi ez da belako sensazio hori edo bizimodu hori ez da benez ezautu, azkenin kaleko batentzako gertuko ez dane jardun bada eta gaixepe oso kanpokuek die, eta gero oso lotu eizeneran ez da lan modun ulertu behar, zen lan modun ulertu ezkero eitxin osuzen lan orduek ez die tekinaz konparatzeko modokuek. Azkenin lan ordu pilo bat die, eta tekin ekonomikue nahiko eskasa da konparazioen. Gaztai egiteko prozesu da, gaztai generalien egiten da egun bili bat. Gordetzen dozu ez nie tanke os baten, eta egun bili baten egiten da gaztai.
gazteia egiten da, epeldu inbida lehenengo 30 gradure, gero gatzarixe bota, beste 30 minutu itxain, da horretxe jarraitu, horretxe bere pauta batzu daukez, eta gero prentsago egiten da, salmueran sartu, gatza emon, gero zigetu, kamara neuki. Zini etorten zan, hor mangeratik, ardixen errapatik etorten zan, ona. Hemen egoten zan egun batekuen, eta gero urrengo eguneko naztebideak hortu. Eta hortik botatzen zan, ona. Hemen, berotzen zan, da hemen egin zan gaztaia. Hemen moldietan sartu, eta gero, amatzeko prentsan, antzartzen zin, bakotxien 18 gazta, han prentsan. Han prentsan pH iotutzen nien, bere neurri bata, ateatzen zin da sartzen zin salmuera, gatzan moteko. Gatzan moteko eritek jakuen, ez da, 12 hor guztu, izate zala. Eta gero handi pasatzen zin kamarara. Goten die, momentu honetan izango litzake, lan askoko epoka bat izango litzake. Goxien behar dizei buruz, ez nie batu bildotzak manejau, eta arratzaldin ardizeko gerran. Hor agostuan azkenak inguru arte edo, agostuan erdira arte. Gero, obligazioko biher gitxia oten da, orduan egun tranquilo gizen. Egun tranquilo. Oporrak egoten dio, oporrak esatutu, agostuan azkenetik aurrera, obligazioko biherrik ez da, hor hartu zeinkeze, 8, 10 edo egun batzuk hartu zeinkez. Etako logorroik onduzena izen da, gure sasoien etzan pentsatzen, hartzain mundutik bizizekienik, eta bestetik, eta holako zenik. Nik ogixe ameti handot. Eta, gauzasko itun. Sarixe jasotakun adibidez gaztaiaz irabazitxekuik, azkenin zeu sortuzun sosekin sari hori irabaztik, emote dutzun, ez dakit, miretzitxe sentitzeza, edo, behitzet, horrek esango nahi. Beti eukio nik apoio, bai familixan etxien, eta gero nebarre bat, beti eukio apoio. Beti, azkenin ez da erretza, bizi modu honetatik bizi eta ingurukuk entenditze gauza asko, adibidez, bai lagunek, familixiek eta bai laguntzi eukiot eta ulertzen abe egoera askotan eta hori asko da. Ez da denpora asko, pare bat urte edo izango die, gizon edo mutilez, hain heldu batek ez austela gaztaie ineran kontu zibiltzeko hileku edeuketen nien, ze izen leikela, kortetie edo, hain ondo ez urtetie edo. Guazen ginen nien, ezauen hartzain munduen, ezauen hartzai eskolai, ezauen apoioi, animatzi eta gustatzi da, neutako, importanti. Asko gustau ezkero alegine itxeko, baina beti be probatzeko honetatik bizi izendan baten etxien edo baserrixen bizimodu benetan gertutik ezautzeko, ze askotan idealtzat joten da bizimodu hau, baina ez die ikusten atzin dauezen landanak, eta zelaixen eta ardixei begire denpori ez da pasetan normali, eta orduan, hoxe. Ezautu da itxela benetan, baina gustau ezkero aurrera itxeko. 5 urte barru, hori, lehen ezagoten modu. Osasun emoten muzute jango ikuk, ni amitxe. Jarraitzu honetan, lagaten bozkua.